Esan nahi direnak eta esan ezin direnak. Zutitu mesedez Andoni eta Amets. Oartuko zineten papertxo bat eman diedala, lehenago esan bezala, informazio gehiegi izango zelakoan behin orain irakurtzen hasita, lau zehaztapen eman dizkiet, orain ere irakurriko ditudanak. Den ala ere ez dakite zer den. Pertsona beraz arete Andoni eta Amets. Andoni, gertakarien aurrean, esan nahiko zenituzkeen komentarioen ahotsa izango zara. Gertakari baten aurrean, esan nahiko zenituzkenaren ahotsa. Amets zu aldiz, lotxak, beldurrak edo errespetuak bilduta, egiz esaten ditugunak. Hauek dira gaur gertatu zaizkizuenak. Lanera bidean, autoistripu bat izan duzue. Bankura hurbildu gero eta kreditua ukatu dizuete. Erosketak egiterakoan pertsona bat hurbildu eta ze begi ederrak dauzkazun kafe bat nerekin hartu nahi. Eta iluntzean semearekin futbolera joan eta arbitroak zuen taldearen kontrako penaltia pitatu du. Lau gertakari horien aurrean, berriz zehazten ditut, lanera bidean autoistripua izan du, bankuan kreditua ukatu diote, erosketak egiterakoan begi ederrak dauzkala eta kafe bat hartu nahi ote duen, eta aurrarekin futbolera joan eta arbitroak taldearen kontrako penaltia pitatu. Andoni gertaeren aurrean esan nahiko genituzkeenak eta Ametsek esaten ditugunak. Lehendikan zeman diot, bi auto harago, konduzitzen zuela, okerta arraro, azkenik atzetik neuk, jodut ta akabo, inozentea nunbait itxututa dago, inozente hau nunbait itxututa dago. Talanera berandu eltzearen zori, obeditut asmatu irulau histori, kriston hilara zegon beltz gristxuri hori, badakizute zer dan nazional bat hori, badakizute zer dan nazional bat hori. Diru faltan nengonda, kaledo balean, banku zuzendariak, utzi nau kalean, mendekua hartzeko, naiz eginalean, itxuan kotxea sartuz banku kristalean, itxuan kotxea sartuz banko kristalean. Kredituari uko ze tontola piko, baina baditut hiru soluzio taktiko. Gauetan persiana naizta itxi tinko, lapurtuta itzultzerik ez dut edukiko, lapurtuta itzultzerik ez dut edukiko. Eta ondoren berriz erosketa plana,
Eta Andre gazte bat hurbildu nigana, zeinen begi politak ta irri parlastana, honek zeo zer nahi du kafea ez dana, honek zeo zer nahi du kafea ez dana. Beraz, eroskinara kuadroa itzela, pagatzeko tokirantz hurbiltzen nintzela. Banik bai esan diot eskatu zorrela, baina denak kontaktles txartela bezala, baina denak kontaktles txartela bezala. Eta gero futbola partidu betian, penalti gure kontra, semean kaltian, ai arbitro txar hori, alako batian, harrapatuko nuke nazional batian, harrapatuko nuke nazional batian. Penaltia itxuraz ezpaitzen nabarmen, lau juramentu etorri mirame kauen. Zu bezala seizketan astear ni hemen, ta zerbaitek pi eindu ni hasi baino lehen, zerbaitek pi egindu ni hasi baino lehen. Desastrea eta ordenatua oporretan. Zutitu mesedez Maialen eta Nerea. Maialen, etxeko giltzak edonun galtzen dituzun pertsona hoietako bat zara, eta zu aldiz Nerea arropa oraindik ere plantxatzen duen azken hoietako bat. Lagun minak zarete eta oporretan astebeterako elkarrekin joan zarete. Oporretako 3. eguna da, eta afaritan zaudetela, 4. eguna antolatu nahian zabiltza Nerea, ez berriz ere elkarrekin haserretzeko. Ea ze plan ateratzen den. Nik itxasora joan nahi, ta honek parkera, nik bestela museo, ta hau beste aldera. Ai hitz egin dezagun Maialen batera, lagunak izateko, hau da azken aukera, lagunak izateko, hau da azken aukera. Itxasora joan nahi du, tala hobe du, bezperatik eiten dit, joateko erregu. Neska oraina faltzen ederki gaudegu, bihar sobre la marcha pentsatuko dugu, bihar sobre la marcha pentsatuko dugu. Ileak arrotuta eta erdi erren zikinduta pijama, eta praka barren berdintxu da igande edota astelen, honek
despertadora, ez baitaki zer den honek despertadora, ez baitaki zer den. Honek despertadora ordea du bere goizeko zazpiretan, goizeroko lege. Zeini egiten diot aste horrek mesede, jarri egin behar du oporretan ere, jarri egin behar du oporretan ere. Aprobetxatu nahi dut ta oporra neurriz, propio dut agenda, hor borobil gorriz. Kostatatera gara paisajezta herriz, guli zartzan geundeke zuregatik balitz, guli zartzan geundeke zuregatik balitz. Baina hemen ederki lizartza aztuta ta gure harremana aina berastuta, gozazaguna faia, fallorik ez duta, baino ara etorri naiz kartera aztuta, baino ara etorri naiz kartera aztuta. Munduan omen dira, bai desastre batzuk, baina denak gainditu, eiten dituzuzuk. Oean aztu duzu kartera eta glup, lasai oraingo hontan neukekarri dizut, lasai oraingo hontan neukekarri dizut. Begira oroitzea eskertzen detaizu, norbaitek egin behar zidan eta kasu. Laboraleko txartel txiki bat daukazu, oain krediturik badun begira ezazu, oain krediturik badun begira ezazu. Beti ibiltzen zara, favore eskean ja asperen egin dut, nik ez sinestean, konprobau kreditua txartela piztean, bestela kontuak ein etxera iristean, bestela kontuak ein etxera iristean. Oraintxe jo izango dut nik azken pareta, ta oraintxe piztu zait neri gogoeta. Ekarri bai txartela, ekarri karneta, arnasorrek impresio latza eman diteta, arnasorrek impresio latza eman diteta. Amets, zutitu mesedez eta beste hiruak ere bai, zure kideen puntu batzuk erantzutea nahiko nuke. Pertsona jantzia bazarela badakite eta nunbait dudaren bat daukaten momentuan askotan zuregana jotzen dute. Kontua da, haien duda edo asetu arau, edo zer galdetzen ere hasten zaizkizula amaiz, dena dakizulakoan. Ea, ze jakin minduten.
Lizartzako festetan zeinote da santa. Ez dagitzen dan baina badu horren planta, lehen bat begiztatu det arrizko xarmanta, ate gainean ordezu naiz eztan galanta. Afganistanek nundu mendebalde muga, Behar bada izango da Pakistanen ura, Kabuldik Islama bada zenbat abentura, ta muga erreka da errekako ura. Naparru edo Gipuzku zer dugu Lizartza. Kontxo ez diozu hartu Bizkaiaren antza, libreak izateko zuten esperantza, baina batzutan beruntz bestetan gorantza. Zein gendun Lizartzako artistaik handina. Galdera zaila oaintxe didazu egina, igual zu egunero helduko bazina, zeuzinateke santa edo erregina. ur hau joan liteke kilometro zero, Joñozu insaluse galtzaidu bezero, iturria Lizartzan dago bero-bero, urarekin lehen aldizera botillero. Pertsonak zer behar du ondo bizitzeko. Aztura pixka bat karga garintzeko, sensibilidade pixka tarteka mintzeko, gezur batzuek esanta izan hitzeko. Bertako alkateak nola du izena. Ez dakiden Iñaki edo Madalena, berriz ere sortua didazu problema, izenak ez du inporta jartzen du ordena. Afganistanek muga nuntzu du egora, Honek berriz harria lehengo lepora, honi nunbait kalterako joan zaio denbora, ego edo ipar arazuk segitu gora. Ta noiz amaituko da mundua betiko. Ni naiz Nostradamus ta enabiltinko, bizitza eta mundua ditut nik begiko, sekula ez da bukatuko ala da takito. Merkatu beltza. Ez naiz drogaz edo armezari, baina bai, Maialen, Nerea eta Ametsek merkatu beltzean zerbait erosteko ohitura hartu dute. Inork jakitea nahi ez duten hori. Arrastorik utziko ez duena, sekretua. Horren bideratzaile, Andoni da. Sare horretan aditua.
dena lortzeko kapazidade galanta erakutsi duena urteetan. Aldiz azken aldian, edo estok hautsik dagoelako, edo komisioa jaitsi diotelako, edo alferkeriz, ez du balortzen eskatzen zaion hori hain zuzen. Berdintxua bai, baina ez berdin-berdina. Orduan, merkatu beltzean bila hasita zer da behar duzuena, zer da nahi duzuena, zer da sekretua, zer da inork ezagutzea nahi ez duzuena, Maialen, Nerea eta Amets, eta Andoni ea eskatuaren arabera zer lortu dezakezun. Orko ozede orkoa xaguandan, badauzkagu droga lepo, melatonina eta valeriana eta pasiflora tarteko. Baina ezertxo gestit balio, lorazepan nahi dut terko. Ja ez bakarrik loak hartzeko baizik ametxe zeiteko. Ja ez bakarrik loak hartzeko baizik ametxe zeiteko. Mila droga gai aipatu eta loraz eta panen ginda. Gaur egunean hori lortzea ez da oso atseginda. Alare loa erakartzeko nere ustetan berdin da. Nerea errez lortuko dezu hiru asperen eginda. Nerea errez lortuko dezu hiru asperen eginda. Berrogei urte luzez bersotan gizon bat bada makina. Zarauzgetari zumaiz estoa eta aurrerako grina. Lizartza Orexa eta Atailu Bolibar edo Markina. GPS bat nahiko nukenik egainak ainadakina. GPS bat nahiko nukenik egainak ainadakina. Olakorikan ezin dut lortu, merkatu beltzera joana, esan didate aldez aurretik saldua dagola dana. Nahi bazenuken nik egingo dut, zure kopiloto lana, zu kantatuta bukatu ez, zu kantatuta bukatu zean soldata erdi bana. Zu kantatuta bukatu zean guk soldata erdi bana. Bai eroskian bai merkadonan, nik probatua det dena. Hidroponiko bikainena eta transgenikorik onena. Gorri bat eusko labelan, pegatinakin urrena. Nik tomate bat eskatzen dizut gusto pixka bat duena. Nik tomate bat eskatzen dizut gusto pixka bat duena.
gaur eguneko tomate danak, gatzikan gabeak seko, naizta izena eta deitura dendenak daukaten lepo. Nik laguntzatxo bat emango izut, gaur bidea argitzeko, ta metxero bat badet zuretzat tomate hori aurkitzeko, ta metxero bat badet zuretzat tomate hori aurkitzeko. Txapelketa. Atera daba albistea, Euskal Herriko bertsolari txapelketako finala, 2026ko abenduaren 20ean, jokatuko da Iruñean. Kontua da azken astean 4 aldiz edo 5 aldiz tokatu zaretela, elkartu zaretela, eta beti ateratzen dela gaia. Betiko zirika, nor kantatuko du, norkez. Jarrera aski argia hartua dute gaurdanik. Nereak argi utzi nahi die ez dela bat gehiago. Beretzako nahi duela, txapela. Ametxek bazpare beti aurreko urteetako gertakariak oroitarazten ditu bazpare. Andonik presioa areagotzera jokatzen du. Jolasa da beretzat. Eta Maialenek ez du gaiaz hitz egin nahi ere. Gai ateratzen den aldi oro, beste edozertaz hitz egiteko gaitasuna dauka, hortaz salbu. Zutitu mesedez eta, txapelketa. Kompetitiba xamarra naiz ni, buru gogorra gaztea, ea Maialeni tokatzen zaion bere egun desastrea. Beraz nerea aurreko puntan nahigo zenuke nabarmen, baneri etzaidasko inporta 3. bigarren. Fetxa badator, ta presioa atope, ni libratu naiz zuek banintza kaka eginda nengoke. Fetxa badator zer dionek nahiko asti badaukagu, 26 iritsiko da jainkuak nahi baldin badu. Jainko txiki bat egaina bada, ta egin nahi diot kasu, lora zepana eskatu dizut, beste zerbal daukazu. Baina nerea kontu zibili ez bota ziri zakarra, igual 4 egaina baita aurkeztuko dan bakarra. Nik sagardoa edaten nuen lengo zarraien antzera, baina nik aina eran ezkero igual mozkortuko zera. Baldakizuenik sumatu detze ezpainekien ala, 26an izango menda futboleko mundiala. Mundialaz gain plazarik plaza ibiltzen gara juntatzen, zuek aurrean kantuan eta ni atzean
zen. Baina mundiala 26an aibaloiak ze frenesi, eta maialen baldakizu berriz badoala Messi. Ni zaharra naiz neri dagokit hiri puntua jartzea. Oso da zaila, oso zaila egun on bat tokatzea. Etorkizuna luzea data luzeagoaria. Beren lekuan eongote dira Imanol eta Maria. Ez dakit holtzan egongo diren edo eskuak igurtzen, baina mariatxi bite sarri da mariatxiak ikusten. Ez dakitara Maria eta Imanolek ze urgulu, baina agian lehenengo aldiz igual joango da Urkulu. Ez da presioa sartzeagatik, baina ladata akabo. Hauk pagazteak euskal kultura zuen eskuetan dago. Bersolarien mitoaro bat nola oainoi dagon modan. Ikusi behar gure artean japello reparaz nor da. Nik honezkero paperak bukatu ditut eta zutitu berriz ere lauak barkatu azken ariketetan arnasik eman ezpadizuet, puntuka librean aritzeko ariketa. Jendea oztuta da hemen daukaguna, hemen daukaguna. Eta mendiatzetik heldu da iluna. Gaurkoan eguzkia zen astro urruna. Gaur zen txaketatxo bat hartzeko eguna. Eta argia zena orain ja iluna. Eta argia zena orain ja iluna. Bazterrak berde baino behar du euria, behar du euria. Euskal Herriak oidu bere irudia. Gaur asetzeko lain zen behintzat isuria. Tomateak berriz erdoilduko dia. Baina hemen aterpea da paregabia, baina hemen aterpea da paregabia. Jendeak gaurkoan du txamarra hartua, txamarra hartua. Irriparrea ere erdi behartua. Baina elkarren ondora Eliza batua. Elizarak hurbildu baina ez sartua. Neri falta zitzaidan zeinek plantxatua. Neri falta zitzaidan zeinek plantxatua. Gauzak ez plantxatzea danentzat mesede, danentzat mesede. Kulerok plantxatzea lehengoen lege. Ni ere hortanen naiz ibiltzen hain trebe. Gehienetan simurra adinak du bere. Nekez plantxatzen ditut neure tangak ere, nekez plantxatzen ditut neure tangak ere. Suelto ematen ditu detalle bereak, detalle bereak. Lengo asperen eta oaingo dotoreak.
jendeak ipinita belarri tenteak, Dauzkat puntilladunak beltzak ta moreak. Gaurria azken arnasa eman du nereak. Gaurria azken arnasa eman du nereak. Dena egonda ondo interpretatua, bere papela nunbait benetan hartua. Ez dakit zerk eragin didan kontaktua. Hementxe hiltzea da filmetakoa. Nunbait birika etzeukan nahiko plantxatua, Asperen bat galanta egin digutita. Ezin bai nioen eutxia oai itxita. Ni ofenditu egin naiz ondoan eukita. Afganistan eraino heldu da musika. Ez hobeto egin egiten hasita. Esken maialenekin pazientzi sakona. Aspertzen zaitu dala iritsi da ona. Pentsazu bilakatzen zeranen amona. Horrek dudan jartzen du zure konfort zona. Asperen horrek zion nola da ainona. Asperen horrek zion nola da ainona. Asperen horrek zion hau da aspermena. Baina ekspresioa izan da ederrena. Epaia emango det ondo joan da dena. Bertsolariak trazadu aktoreena. Isiltasun bat gaurko bertsorik onena. Isiltasun bat gaurko bertsorik onena. Honekin bukatu dugu beraz, mil esker berriz ere ona hurbildurik, jai batzordeari saioa antolaturik, eta azken txaloberoa mesedez, Nerea, Amets, Andoni eta Maialenentzako. Agur banarekin agurtuko zaituzte. Mi esker. Asperen baten bidez guztia esan da, mila esker Lizartza plazerra izan da. Bihar goizez alarma dinbi eta danba, batzuentzat hasten da lanerako txanda, eta alduenak lo buelta erdi eman da. Eskerrik asko eta adioia joan zaigu denbora. Naizta galderen erantzun gutxi etorri zaidan gogora. Segizazute zuek hementxe giro hau mantenduz gora. Nafarroatik Gipuzkora eta Gipuzkotik Nafarrora. Nafarroatik Gipuzkora eta Gipuzkotik Nafarrora.
Urrengor arte Lizartza, eskertzen degu harrera, naizta duda mudan egin, zimita joko sarrera. Festak egoki bukatu eta ondo izan handik aurrera, gu pozik goaz zimita jotik bizirik atera gera. Naiz eta jakina dan astelena dana, oain egin beharko da trago baten plana. Afari mokadu bat bokadilo jana, bestela udazkenak uda badarama. Eskertzen degu ona elkartu izana, ondo bukazazue besarkada bana. Entzun ezazu kontzejal jauna edo anderea, entzun ezazu kontzejal jauna edo anderea, badakizu dakizunez, nazkatu gara bilizunez, ez dugu nahi gotxaldu albistei.